Gau eta egun euskeraz bizi nahi dut, ta gauza bera egin dezakezu. Etxean egoteko denbora aprobetxatuz, nire amatzuri euskara irakatziko diot. Gure erronka irakastea. Eta ikastea, Izango da. ni prest nago. Gu? Prest gaude. Kaixo, hauesek dira gure erronkak. Bietekin euskaraz egingo du. Eta nik amamarekin bideoietan euskaraz gehiago eta gehiagotan. Horregatik, Etxetik euskaraldira. Nik familizeaz euskeraz berbaitzen segidukot. Ganera, hausokidekaz be, euskeraz berbaitzera konprometitzen naz. Etxeko lehioan, borobil urdine jarrikot. Eta gehiago euskeraz hitz egiten saiatuko gara. Gu bion artean euskeraz egiten badugu, seguruenik gure etorkizuneko umei ere euskeraz egingo diegu. Animo! Itxialdian ere, zabaldu lehioa euskarari. Kaixo lagunok, sopelan ere prest gaude. Ni etxean gehiagorekin eta gehiagotan hitz egingo dut. Hauxe da nire erronka. Gure erronka urrengoa da. Senitartekoekin edota lagunekin bideodeiak edo dei normalak egiten ditugunean, beti euskaraz. Gu ere erronkarako prest. Etxetik euskaraldira! Euskaraldia etxetik erronka honetan, nirea anaiagaz eta lagunekaz egiten ditugun bideoiak euskeraz egitea izango da. Guretzat, etxean euskeraz ere hitz egitea, erronka handia izango da, baina lortuko dugu. Bai horize. Nire erronka etxean nire nebarekin euskaraz hitz egitea izango da, baietz peio? Bai, ane. Gu prest gaude, eta zu etxetik euskaraldira. Danok euskaraz, etxean eta kalean, ni erronkarako prest. Farmaziara joan eta hartzea besterik ez da orduan. Bale, ondo. Ondo, eskerrik asko, agur. Nik nire medikuarekin ere euskaraz. Beste bat. Gu euskaraz bizi nahi dugu, beraz, etxean ere euskaraz. Ohitura aldatzea, baina ez da izango. Gu erronkarako prest. Euskaraz ere jolas dezagun. Etxetik euskaraldira. Nik nire denbora librean euskaraz irakurtzen dut. Eta zuk, hau da nire erronka. Etxe honetan ere Euskararen alde! euskaraz zu zergatik euskaraz zu zergatik Nortasuna eta izaera gorde gabe. Nik pintxopotea euskaraz egingo dut. Topa! Ni ere erronkarako prest. Nire lagunekin pintxopotea euskaraz. Geupe, pintxopotin euskeraz. Topa!